Zer da beraz nire esatea? Evangelioaren zabalkundea egin.
eta hori berri nagusiak zabaltzeagatik dagozkidan eskubideetaz baliatu gabe. Jaunak esan. Ezkoa zen, bertakoek, Jesus eta
hitz egiten deuse aritzea pertsona bat konkretuki arian joaten ez bazen, ez egon telebiziotik, ez egon irratirik, ez egon internetik, deuse horregatik modu bakarra zen bertara joan da. Eta San Francisco bihotzea sentitzen zuen irrika hori. Eta su hori, jende asko ez zuela dinerean ditu, Jesusen evangelioaren berri, ez zekitela Jesus norzen ere, eta haien ezagutzera eman ezien hori, berak estimatzen zuen biziki fedea, eta besteekin konpartitzeko premia sentitzen zuen. Horregatik, 16. mendean, San Francisco Xavierrek bost kontinentean zapaldu zituen. Eta denetan, Jesusen garrila zabaltzen, denetan, bere lan apostoliko horretan. Batez ere, bi herrialdetan, esan genezake burutu zuela lanik haundiena. Lehenengoa, India. Indian, jende pilo ikaragarria bataiatu zuen lan izugarriak oso ibilera luzeak eta gauza asko egizituen Indian. Eta gaur egun, hain zuzen ere, bere gorpua Indian dago lurperatua Goan besoa izan ezik, besoa Roma dago, baina beneko guztian Indian lurperatua dago. Eta horrek asko esan dugu, han zenolako aztarna utzi zuen Francisco Xavierrek. Behi kontatzen da, nola behin, hain beste jende zaukan esperuan bataiatzeko, banan-banan bataiatzen zituen da azkenerako etzen gauza besoa ere kontxan eskutan hartzeko iragin ere zuten eta besoa beste batzu eutxu behar zioten bataiatzen segitu ahalizateko. Gero Indiatik segitu zuen eta bere bigarren tokia hori lan haundina burutu zuena Japon izan duzen. Japonen ere, pentsatu behar dugu, gara jantan, posible da bere izatea aurreneko misionaria. Eta bera egin izan, Japonera izkuntza jakin gabe, bera ikasitea izan duzuen, hango kulturaren bere ganatu beharko zuen, eta ez zeukan inor. Gaur egungo misionari, dira normalen, beti badago katiletxo bat, badago talde txiki bat zizikiera, bera haiatu zen, bat ere kristaurik ez zegoen toki batera, hizkuntza deuse jakin gabe. Baina, halako borondate zegoen, Xavierrek ikasi zuen, haiekin bat egin zen, hango arropak eta dena jaztera haiatu zen, esan ezakien inkulturatuz, hango kulturan eta beraren murgiduz, eta ikaragarrizko itzala mitia ikitzeran aiatu zen bertan Japonen. Eta kristau komunitatean oso bizian sortu zituen. Gero handik utxira, berak alde egin eta beste Michelari batzuk bat zira, baina handik utxira Japonen ikaragarrizko persekuzioak egon duzidan kristauen kontra. Inalak izituzten, hango autoritateak kristauak erabat desagertarazteko. Eta portu ez duberdiak, zigor ikaragarriak, kristauen kontra, apesak. Hil, despatxako, edo bestela, nahi bani bazen gertitu, eta nahi ez apostasia egin behar zuten. Eta ikaragarrizko persekuzioak izan duzina. Hala ere, San Francisco sortutako komunitate haiek mantendu ziren izkutuan klandestinitatean eta mendez mende, hiru mendez egon duzien bat ere apesikan. Ez bakar bat ere zegoen Japonen, baina bazen kristau komunitate txiki batzu. San Francisco Xavierrek sortutakoak. Gurasoek seme-alabak batailatu egiten zituzten, katekesia ematen zieten, eta hiru urtez egotu ziren egoera hortan, ja emeritzigarren batean berriz ere Japongo ateak zabaldu bate. Gero komertzioa zelata, beste jende gehi etorri zen Europatik eta egiten batera misionari gehiago, eta antxe hartuko zituzten kristau haiek. Kontatzen duen, aita santuak, pio beratzea zen, desu, esaten ezagen, han kristaua, Japonen kristau komunitate txiki egin zuela, jakin zenean, inok ez egin han kristauak zeudenik, eta pio beratzea negarra eta dena egin zuen, unkituta, ala haien ejemplua gatik. Eta San Francisco Xavierrek, azkenik, bazuen ametsua, eta zen, Txinan maiatzea.
eta txinan Jesusen darioa otxegitean. Txina, zuelizko nazioa da, garri aldik karriak diak, esikontinente bat bezalakoa, oso kultura, fuertea daukena, eta bere ametsa zen, arena eramatea Jesusen darioa. Baina, bidean, gaixotu zen, oso bidaiko horra ziren, hartuta, hotzak, beroak pasatuz, egarria, askotan janari ere usteldu egiten zen, eta oso egoera txarra gaixotu egin zen, eta antxe egin zen, kanpon, guantxu, ondoan dagoen uarte batean. Esaten dutenez, bere azkeneko hitzak, esaztituen hizkuntz, ez ezagun batean inorkiz egin, zein hizkuntzan hizketan ari zen, eta konsideratu izan da, euskeraz egin zituela bere azkeneko hitzaiek, bere azkeneko oto hitzak seguru asko. Gaur egun ere horregatik euskeraren eguna eta San Frantziskoren egunean ospatzen da. Eskatzen dugu bada gure santuari berak eduki zuen su apostoliko horretatik guri ere pixka bat eman dezake. Thank you.
ere evangelioaren lekuko eta itortzen izanez, gure sekiedekin batean zugana joateko gogo bizia izan dezagula. Jesu Kristo berjaukari bitartez. Thank you.
bantzizko gure hartzalearekin eta gizkizon guztiekin batean. Gogoan izako da, bizteko txalotanea jarriak gure sendeak, bereziki, periko eta mirak, maietako eta gara gartzako, indakoak, armando lezagara, horten sendeak, osu inbez duan arduri, Luis Arantxa eta Patxe Gobontza, Patxe Barriola, Zal eta Atxupegi familiko indakoak, jarri zazu, zure horrekin erregatetan, erruk izan izkituaren, guk guztion periko bizitzen txilezagu, kanduikoaren amamaria eta batxuarekin, San Jose de Senamarekin apostolu santu egin eta gizan guztietan zure aritxide izan diren santurekin, haiekin batean gure santzago, Jesu Kristo zure sentia.
Oi, Jaiko, sakramentu honek piztu dezanakugan Xabierko Frantzisko santuak gizakiak salbatzeko izan zuen maitasun gara. Egizu gure kristau bokazioan izuntzua bokaraitu lakile honei akitutako Xabier iritsi dezagula arekin batean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egun hona masa dezazuela guztio, eta zorionak Xabier jauna zuekin, bere ikasa izatela jaiko guztia duna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazten jaunera.